Guk estatus berri bat eskatzen dugu. Guk Euskadi herri bat dela aitortzen dugu eta herriak erabakitzeko eskubidea. Gero, hitzartu beharko da, ze galdetzen dan, ze ez dan galdetzen. Baina guk nahi duguna da, eta beti esaten dugu, herria eta herria errespetatu da dela. Eta herritarrek nahi dutena errespetatu da dela. Estatuarekin igualetik, berdinetik, berdinea. Eta hori da gu defendatzen duguna. Eta honek beste paso bat eman beharra dauka. Euskadi aurrera atera behar da. Eta herri bezala onartu behar gaituzte.